Baseliza honen izena Agirreko Andramari baseliza da. Baseliza izen bereko auzoan kokatuta dago eta 11. mendean eraiki zen. Toki honetatik itsasadar eta badiako ikuspegi paregabeak daude. Garai batean Gorlizko itsasargia eraiki aurretik, baseliza honen inguruko zelaietan suak pizten ziren itsasontziei lurra han zegoela ikustarazteko. Hauek gehiegi hurbil ez zitezen enkaiatu edo itsasontzi kaskoa kaltetu ez esaten seinale bezala erabiliaz.